Bigarrengo platerekin hasteko, eta kasu hontan gozo kontuak, ez da? Bai, Hori da. bueno, Egingo dugu zati bat, postraren zati bat egingo dugu. Vale. Dena aurkeztuko dugu, baina egin zati bat. bai, hori Hori da. da. Bueno, ingo deu, bihundu, txokolate zuruxa, nahaztuko itxegu hor, esneia, azukar inbertidua, eta gelatinako hojak. Hori da. Itxo pixkat, osagaiak esango izkizuet lehen da bizi. Esne gaina, esnea, gelatina horriak, azukre inbertitua, koloratzaile urdina eta txokolate txuria. Osagaiak esan dizkizuet, eta guan lanian hasteko prest. Venga, Hori da, nonden Egingo hasiko da. dugu. Urtu egingo dugu. bai, mikroondasien jarriko. Earki. Piskat, ingare. Horixe. Sartu, improvisio. Listo, martxan. Azukre inbertitua. Bai, Hau lehen da bizi da ukagula hemen txorienen. Eta, bueno, pixkat esplikatu, dala glukosa eta fruktuosaren bilak bat eginda, ezta? Azukrea baino, pixka gozoa gelditzen da bukaeran, zapore bezala. Eta honek ematen dio jokua, gero egingo den gauza batei flexibilitatea emateko. Pixkat hartu, eta bai. bertan horriak bidundu egingo ditu. Bai, hau da bihuntzeko da. Hau da nuntzioek, atzea. Bai, fuera. Hau ingo deu, bihuntzen nien. Beltzen manien bertan urtu. Bai, urtu bai. Postronek zati ezberdina ditu. Bai. Hori da. Bueno, gaur preparatzen nahi gen hau da, gaur ibiltzeko ez luke balioko, Hori da. Hori izango litzake, ja ibiltzeko, gutxienez gueta lau ordu gola gaingo genuke. Kamaran hartu daixen bere gorputza eta gauzak Gorputza. gainai preparauko deu. Hori da. Pixkat ikusi daixen nola prepatzean gauzak, baino Hori da. ez luke balioko. Bale, oso ondo. Txokolatia ere A ber, betu oso nik uste ja ongoala hori. Bai. Hori da. Hau. Bai. Guain orduan. Tornizakin. Pixkat altzabia zo. Honela. Alde bandea, Txikatela da, kantidade txikixak, hau da? Bai. Hale Oituta zue kantidade handiak egiten. Bai, normalian, bai. Baina, bueno, ikusteko nahikoa da, pixkat botako ieu, eta ingo deuna dana nahaztu, ondo. Baina nahi batzu, helduko ieu. Zera kremozidade puntori hartu du, ezta? Bai, Hori da. bueno, hau listuak hau. Hori da. Erabili berdezu gehiago zehatu Oain nata botako, bai, nata bai. botako jo guain. Hori da, bai. Ni botako izu. Esne gaina botako jo guain. Esne gaina, hori da. Pixkanetan. Bota. Esne gaina hotza, botako jo. Hotza. Hau, listo da. Listo da kason. Baina ikusiko dugu. Turbintza gehiago ez dugu erabili berda, ezta? Bai, nik Bai. pixkat. Bai. Hau ingo dugu, erdi bitxan ingo dugu. Bai. Horixe. Hori da. Hori da, earki. Hori da. Bueno, baina orduan dana da, bazia berdina da. Bazia berdina. Eta guain ibili berdeuna da, bat urdindu inberdu. Bat urdinen. Urdindu, txuri urdina izateko, Txuria badakau, urdindu. honela xen? orduan. Hau aurretik kendu duzut, ezta? Ez, horrekin, horri naztu ingo jo. Ah, claro. Da, ingo jo naztutza. Hori da, bai. Orduan, ja pixka da, tonu hartzeko, Tonu hartzeko. pixka botako jau, Hori da. honekin darra honi xokitze du da. Eta ea lortzen duen urdina, baina errealaren urdina.
Etxe irutzen. Nahiko urdin, Bai, guztu behar. nik uste dut. Eta nahiko txururri. Garbi, ditu da. Honetan. Nahiko txururri. Bai. Vale. Oso. Bai, urdin. Benetan. Bizixa, Bizila, hori da. Ekipo bezain bizila. Alabiar. Odona garbitzea. Vale. Hau, gehu eta lau orduan, gorde Barru, gorko ezta? genuke kamaran. Bale, eramango dituen txin izuz gailura. Bai. Osa, osgailura bertatu. Banato. Bai. 24 ordu esan dezu, ezta? Bai. Lanean jarraitzeko, hemen ditugu bi osagaiak gorputza hartuta, ezta? Bai, hori Hori da. da. Bueno, guain ingo deuna da, enplatau. Enplatatu egin ditu, platereratu. Atereratu. Hori da, etxe bizka, zer bota behar duzu? Hau da bizkotxua, Etxeko txiki da. bizkotxo Bai, arrunt bat. txiki, Hori eta da. honek, hori da. Bueno, hau eskenin da fondo pixkete mateu. Ondo pixkat emate batik, ezta? Txura pixkete mateu Itxura da. pixkat emate, bale, Hori da. hori da. Ingo deu. Honek gelatenakin ere ostu danean hartu du gorputza, ezta? Txokolate txuriak, Hori da. hori da. Mhm. Bueno, guain, importantia da, inaldi bakoitzian, kutxarellare garbitzia, Hori da, eta ondo lehorture bai, ezta? Bai. Ez, lehortu ez da importantia, baina garbitzu bai. Mhm. Aurna ingoitxeu, zurixek ingoitxeu, Hori da, bai. ez dela urdinakin, Testura da azken finean musa izango balitz ezta? Bai, bai. Hori da, bai. da otzotza dauala, Mhm. ba, bueno, pixkate mateu, jendiek pentatu igual, hasta helaua dala, segun zebet, baina ez da helaua, Hori da, musa da. Itu oso polita urdina, Hombre, kolore horiekin, zen normala. Hau egun batien pentsatzen den postu bat ez da, hemen Ez, arazko da, ez, ez da? lan asko do. Hori da, bai. Hori lantaldeko, zera izaten da, bada, bai. idea bada, idea hau geixen bat, Josu aukereutako da, Hori Josu pentsautako da. Baina, bueno, ezkenian gauzazko aurrea mateitxeu Hori da, lantaldekuak, Naiz da beak ideia euki zu eman porratzeko, eta gero dano parte hartzen duzue, bai esku emateko, ez da? Bai dude gabe, Hori da, ez du txikan, dana batek ez da gaitxikan. Hori da. No. Ba, bueno, borantziak egon ez da? Da nahi gaina. Ja. Hola. Hau ez gaina, Hau ez ne gaina, normala, arrotuta, ez da? Bai. Hori da. Tengo deuna da, Hau bedia makarron, zoan modan Makarron, dauden, hori da. zeak, gaietak esango gehiuke. Bueno, gaieta hau berez, zuringuak inindako. hori da. zera Zeuek bada, egiten duzu etxian? Guk ite- Hau dana guk ite dutxi. Dana zeu egiten duzu, hori da. Hemen zaila igual pauso guztiak egitea. Eta hau da, arrautza txuringoarekin, Bai, eta sufriaki. koloratzaile urdina Bai, ipini, claro. hori da, nola ez? Ez, bestela arrautza urdinak, Hori da, banikan este banikan ez. oiuik ezautzen. Eta gero temperatura bajuan, labian, eukila zaila zaila, ezta? Hori da. Berda, Hori du. ez da erratxa ez da iken. Ez konturatu dut, hori asko. Elaua karriko deu, Ekarriko izaten. eta, hau, kanta. Izoskia nola ez, urdina baita ere. Eta zean ere bai, gintonikan disku ere bai. Baita ere, banatok. Hau, espuma de yogur da. Hau zan... Espuma de yogur. Espuma de yogur. Jogurran espuma bat. Hori da. Jogurra tramankulo horretan sartu, aizia eman, eta listo. Hori da. Aize Hori da. konpromituak, ba, Konprimitua. daka horre daka jogurra, sukria eta limoi pixka. Bai, eta gero, Pikin ba, bat, kasu oso honetan, handikan gara. tresna hori behar dela. Bai, Hori eta da. gero berda, ba, presioko zea hori, hemen kapsula bat Bai, dauzka, ezagutzen aize dugu, bai. presioduna sartzezakona, Eta eta, gero, bueno, tak. sartzezu presio, eta azkenien hau jatezu, eta jogur... Airoso, airoso gelditzen da, jogur, ezta? bai, bai. Hori da. Antxe. Hori da. Eta hoaz, adibidez, baldin barzea, Bilbotara eta Aldetik zalia, Ideek Ba, izeman ba, ideek, aiek hori da, kolorante gorri, kolorante gorri hartzen baue. gorria erabili, eta listo. Zerreixa. Bai, igual. Igual. Hori da, kolorien Listo. arabera zezaten den, ezta? Hau da, gintonikakin indako, Etxuen bizka, gintonika testura honetan esplikatu beharra da, nola egiten Gelatinakin. duzun. Gelatina. bai, gelatinak Hori da. laguntze jo, Hori da. guain moitz espagea, dana urtuko zaku, Bueno, zu, bale, hori Osea, da. Baina esplikatu gabe ezin dugu utzi, jarri, Bai, eta gero piztu, azken piztu. ikutuan, tak, esplikatuko dugu, ezta? urtuntza. Bueno,
Horrexen da, berala daztatuko dut, gauza originala hau, ezta? Bai. Eta hemendikan gorantziak jago bari. Zergatikan? Bai, itziarren bizi da, bai. Itziarren bizi da, hori da. Bai, eta gustua dauro emateu baina. Ja, etxeko duzu, ezta? Bai, eskondutan, eskonut ez egin baino, ja, familitxea inda bintza. Hori da. Gure azken ikutuak ezan, eta bagatoz. Txokolate zuria urtu, esnea berotu, azukre inbertitua gehitu, txokolate zuria, bota eta nahastu. Esne gaina hotza gehitu eta guztia ondo nahastu. Kantitate erdiari koloratzaile urdina ipini. Osgailura eraman, nazketa zuria eta urdina. Aurkezteko orduan, makarron urdinak esne gai arrotuaz bete. Jogur aparrarekin bolatxoak egin. Izozki urdina ipini eta gin tonika izostuarekin apaindu.